Hemen, Arantzasuko Santutegi hasi eta Donostiko Artzainonan katedralian bukatu, 80 kilometro inguru ingo daue oinez 4 etapatan banatuta, jubileo elizetatik barrena izeneko ibilaldixan parte hartzen dabiltzenek Donostiako elizbarrutiak antolatutako ekimena da, eta guk abentura honi hasi iriamun aurretik, antolatzaiekin eta herritarrekin eurekin egin jogu berba. Leire atxega goizean goizetik, prest mendixan barneratzeko eta hemendik hasi eta Donostiraino heltzeko. Bai, 4 etapetan, jubileua dalata gure elizbarrutiak bi momentu potentek ospatzen ari gera urtean zehar. Bata, jubileo universala, Erromatik eta eliz guztiak bat eginik ospatzen ari gerana, eta bestea jubileua da 75 urte gure elizbarrutia pixka bat banandu zala Gasteizko elizbarrutitik. Eta bi ekintza horiek hartuta hori ari gera antolatzen, eta ekintza horietako bada gaurkoa hasten geana. Leire, akaso bat ematek ez da jakingo zer dan jubileua, zer dian eliza jubileua, pixka kontegu zu zer da, hola, labur esan da? Bueno, el jubileo hitzabeak esaten du, ez da, zer dan jubileua. Zerbait ospatu, elizak ospatzen du, ez da gizen bat urtetik behin. 25 urtean behin jo izan lehiak? Hori da, 25 urtean behin, eta orduan hori, eta aurtengo leloaren, jubileoen leloa izan da itxaropena. Eta itxaropenez lotuta, elizbarrutiak antolatu ditu hainbat ekintza, diferente. Eta horietako bat da, hau, gaur hasten geana, 4 etapa egiteko asmoz. Hori da, jubileo elizetan ebilaldia. Hori da, hemengo kamisetiak inbatera ez da? Ekinez, eginez. Gaur hasten gara Arantzazutik. 4 etapa eta ez motxak eta gainera nik ez dakit, baina urteko egunik beruenetan. Beruenetan. Bueno, guk eskartzen dugu, nahiago dugu beroa, hain beroa agian ez, baina euria eta aizia baina, nik usten dut egun politiak pasako ditugula. Jendeak jungo da batzen, herrietan, eta orduan, denok ere osteguna ez dute jai, eta ostialarez, eta gure asmoa da, alik eta jende gehiena sartzea, ez bakarrik Arantzazutik, bakarrik abia puntua izan baizik, eta beste herrietatik ere abia puntua eginez. Eginez, ezta? 4 etapa, gaur adibidez 19 kilometro ingo dituzu, Arantzazun hasi eta Zumarragan bukatu, zelako etapak izango dira? Esan nahi dozen mendi ingurukoa dira baita? Guain bilduko gea danok, hemen ikusten dezuten bezala jendea hurbiltzen ari da, eta hasiko gea otoi txiki batekin, eskatuz ondo joan dadila dena, bilbide osoan, gaurkoa, eta bilarkoa, eta egunero izango da, otoi txiki batekin hasiko gea, eta gero jungo gea, biru mezu emango ditugu, bidean zehar ere, ingo dugu gure otoiz momentu bat, eta gero jungo gera, giro oso honean, otoiz zentzu, kristau zentzu bat emanez, hitza jubileoa esaten duen bezala, pixka bat zentzu horrekin. Ez bakoitza bere erara, elkarrekin bat eginez, elkartasunez, eta aldeuna eginez baitare, aldeuna eginez. Eta lo eta horri dena, zela ingo duzula? Toki bakoitzean ekipo bat dago, eta ekipo horrek lotarako bilatu gaitu lekua. Eta lekua izango da loiteko koltsoiak, eta dutxak igual Zumarragan bilatu digute dutxatzeko polikirolein. Eta Loiolan Iraurgi ikastetxean. Eta afaria izango da parrokoaren lokal batean, parrokietxean. Eta Zarautzen izango da parrokietxean lua eta afaria elkarte batean. Lotara geratzen geranok prestatu digute bai afarirako, bai gozarirako eta urrungo egunerako bokata bat izateko. Ondo zaindutan gozai. Ondo zainduta, bai. Matematik hau da entzun da, esango da, pixkat, Donejako bidian ukitua dako, ez da? Badauka, ikutxu hori badauka. Eta gainez, kredentzial batzukin guazti. Ikusteko zeinekin jauen zenbat, ez da? Etapa bakoitzean zilua betako digute, eta, badauka, ikutxu hori, baina nahi genduke baita ere, ez bakarrik jubileo badala eta ospatzen ari geran hortan,
bakarrik egitea aurten, baizik eta urtero nahi dunak egin, ja programazioa eta materiala bidea badako, ezta? Badaukagu. Bukatzera ingo dugu, ze ja urten inbizai, ZVP. Zenba jente kemun dago izena? Bera, jendea izango da oso gora berako jendea. Adibidez gaur hemen bilduko gira 40 bat. Abia puntua emango diogu 40 bat. Baina gero, batzuk gaur lana egiten dute, jai hartu dute, bihar lanera dikoazte, eta ja, etzitik aurrea ja jende gehiago bilduko da taldera. Zeren, ja, astebukara da, aukera gehiago dituzte jai egiteko, eta orduan, horre astebukara izanik, jendeak ere aukera gehiago dauka. Bai, ez da parte hartzeko. Gipuzkoako Elizbarrutiko bikario nagusia, gaur mendizale jantzia. Gaur mendizale integratzeko taldeakin, bai. Gosikan, bai. Nik usten dut ja orain dela urtebete edo gutxi gora bera pentsatu genduen aukera honetan. Eta, hasieran esan genduen, igual etapa gogor xamarrak izango zehala, ez? Bere konplexutasunarekin, baina, nik uste ilusioz ekin ginola ideia honi, eta, denbora joan den enean, lortu dugu behintzat lotzia eta jende bat animatzia, eta pozik gaude, pozik gaude. Gero bidean jende gehiago batuko zaigu, osak eitxaro pentsu gaude, bai. Gipuzkoako alde oso ezberdinetatik, ez da? Oso, bai. Dator iritikan, Donostiatik jende bat, baina herrietatik ere badator, entzun dugu, ez da? Zumaia, Azpeitia, Segura, herri txikietatik ere badaukagu jendea, orduan, nik uste dut Gipuzkoaren aniztasuna representatzen duela talde txiki honek, bai. Zu, animau zara mehartxa honetan edo ibilaldi honetan parte hartzera, Zumaiarra, Kanadan bizi zara. Hori da, Kanadan bizi naiz. 40 urte. 19 urtekin jun urte bateako eta urtea luzatu. Eta zenean 40 bihurtu. 40 bihurtu. Eta zelatan animau zara? Zertatu naiz? Zelatan animau zara edo zer animatu zaitu? Ezken ni beraz ikerketa batzuk egiten nahi naiz. Guantxe bertan doktorakuntza bat egiten nahi naiz, herriaren fedea, zer gertatzen den. Jose Miguel Barandiararen sinkretismoaren bila, espiritualitatea zer dan jakitea, lurrakin nola konektitu, baina baita ere danakin. Eta lau egunak egiteko asmoa? Intentzioa bai bentsat, intentzioa bai. Prestatuta bentsat ikusten zaitugu, Bueno, pixkat, gero gatzamutxak ere kerritxute. Biarra biko duzu eta. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko, Idoia. Eskerrik asko, benetan. Ibilaldi honeuki. Mari Jose Zendoia, Azpeitarra, zeupe hartu duzu parte, edo hartuko duzu parte, bilaldi honetan. Pentsuatzet, lau bueltak egitea. Lau egunak egiteko. Puzko dugu indarra. Zu behintzat gauza bat hona dakotzu, eta nekatu ezkero geldialdi bat etxean dakotzula, ez da, Azpeikin dalako bat. Zeratan animo zera? Gure fedeago, aurrera segitzeko, berritzeko, eta dana, berritzeko, esate bateako, eta, bueno,
Bakarrik etorri zara edo? Ez, nire izpe Donostian bizi da, eta bilik alkarra nima deu eta martxa. Alkarrekin bidea Alkarrekin egiteko eta horri bilik lantzen, bai ingo aldeu eta ez da baita. Bai, pizke libre gonden eta esan dugu, bai, gauze politia da eta ingo dugu. Biseriakin da danak intzatu zei badazpada. Kompleta bazpade. Badazpadaz, hori da. da. Oso ondo akonseja gaitu eta, bueno, a ber ba, etiko modu bukatzeko bizitu den.